Ezker gantxo indartsua, Titinek eraman Punpalaster. Ederra ezkerkada, zoragarria. Irujo, txokoan deja da, Abele garrapatu, eta altxa, atzera joane, gautxi Abelek. No, eman dio galanta. Eman dio galanta. Antxo ederra hori ere, Titinek eraman, goxo utzi, Oskarrek ezin. Gauzak erraz egiten ari da gaur Martinez de Irujo. Atzera joanek, nahita pixka bat zabaleratuz, eutxi iruatek. Irujo, txokoan deja da azkarra eta ona tanto. 15 eta 11. Zabaleko puntan deja da ikuskarria izan da. Atzera, Bengoetxeak zazpitik sotamanoz eutxi, barruan. Ireki zoragarria. Zoragarria. Eman eta gaina zehatzen. Bildu, Ormabikoa Gonzalezek, beste Ormabiko bat Irujok hori hobea. Benetan serioa eta asko ematen, Urrutiko etxea hori ere eraman. Ez dago, pilota txarrik Mikelentzat. Ja, ze hau ikaragarria. Orain honetan, uste dut ukitu ere doi egin duela. Zabalean luze, ederra. Benetan dotorea. Ze erakustalde egiten nahi da, Juan. Hau ikeragarri gorra, tanto izango lautek. Oso gorra. Eraman. Nola jarri niru joketa. Zoragarria izan da. 12 eta 11. Bukaera bezalaxe, tanto guzti izan duguna, Haze zartako eman dion, errebote garbia, eta tanto. Haze tantoa jokatu duen, Juanek berriz ere luze, gainera. Nola eraman du hori? Ikaragarria. Moztu Juanek, moztu. Zen olako tantoa. Ireki, Mikel, eman. Juan bolea, zeutxi hau ere tanto gogorra eta ikaragarri ona. Irujo, ea hor zer egiten duen. Mikel, eraman, gainean da, Ormabikoa, eta tantoa gorri. Zer nolako tantoa jokatu dute. Beste 22 pilotaka da. Irujok zabalera, hori ez dago harrapatzerik, 5 eta huts. Bat ez behartu, eta hau seitu nabiltzea pasatzen. Hor, gara izan. Eraman Julenek aurrera doa, Juan, goxo, bikain. Gozen atarai de gasmoatzen, Hortxe du Irujok, bipareta efektu eta guzti, Xala jaso, deja da zabalean, orain bai. Zabalera erantzun dio Xalak, orain aukera Lapurtarrak. Eta tantoa. Ezin izan du Xalak bukatu eta Irujok berak amaitu du Zabalera gurutzatuz. Txokoan edertu, oso zaila, Oso zaila. Ikuskarria, Irujoren azkenengo erremate hau. Ongi Aimar, larri eraman duala ere, ederra, bezala. Barriolak eskatu, leku txarrera ordea. Titinek eraman behar. Bolea zabalera dotore. Ederki. Irujo galanta eman dio, batxik bolea zezin. Zer eman dio horre. Gantxoa, ongi, Xala. Boleaz Irujo pasatu nahirik, goinik eraman Irujo bila. Eman dio ikaragarria eta hau gana dator. Ikusgarria benetan. Retegi. Pilota zaila eraman du, baina Juanek errebote garbia. Eta Retegi jaso errebotetik. Irujo txokoan deja da eta tanto. Zer nolako tanto ikusi dugu orain honetan. Zer izan da. Zer nolako tanto ikusi dugu orain honetan. Orain Irujok txokora, jaso Titinek. Ormabikoa, rapatu Titinek lehenbizikoan. Eta ederra izan da benetan. Bien tartera, Zabalerako efektua emanez. Dotorea, Aparta izan de, bai, tantoa...
Gaizki jotakoa, tanto izan liteke, eraman Berasaluzek. Bikain, Sotamano indartsua. Beginok, jaso! Dotorea, tantoa. Benetan ederra. Zabalean Dotore, ikuskarria izan da. Barriola jarrita zegoen, baina nola ireki duen. Ezkerra ire luzea, hildu ditine. Zabalera Dotore. Bukaera ere aparta, Irujo. Eskuintza da ikaragarria. Eta errebotean. Irujoren eskuinka da, beste sake bat. Eutsi Aritzek. Gantxo bikaina, jo, haze bukaera eman dion. Aparta, partiduko tanto egobena. Gantxoa. Eraman oinatzek, beste gantxo bat bien tartera. Jaso Rubenek, atzera Irujok, eta tanto. Orain arteko tantorik onena izan da. Atzera Juanek, ederra. Boleaz, ezker boleaz, azze pilota jaso duen zebide eta garri-garria. Hau ez da asko zobea. Hori ere eraman, Irujo txokoan, ikaragarria izan da. Ormabiko bikaina. Juan Martínez de Irujoren, ikuskarria. Txokora Juanek. Ezkerrez, jokaldi bikaina, jaso Sebastianek, atzera Juanek, ongi laskurain. Eman dio galanta Juanek, hori errebotera doa, eta laskurainek ez zer egiten. Azte gantzoa. Zoragarria. Hace tantoa. Txokoan erki utzi du eta gero tximista bezala joan da pilota hori Zabalera. Zer egin duen orain Juanek? Zer izan da hau? Txokoan Pablo, ezkerrez Ormabikoa, oraingoa bai. Oraingoa bikaina izan da. Klase utzitako tanto ditu gai Irujo, Bolea Zabalera, eraman Berasaluzek, txokoan goxo, ederra izan da. Oso tantona. Juan, ezin jarriz, jaso Pablo Glarri, Irujok bolea zer egin du? Zer egin du hor Irujok bolea, ikaragarria izan da. Joan den bezala joan da. Oso jarraian, eta horregatik geratu da nabarmen xamar, baina alere oso datu honak ditu. Eta orain egin duen tantoa ere ikaragarria izan da. Bolea luzea Juanek. Boti bolea zerantzuen Barriolak. Ezker Sotamanoa, lekutara atorrau. Eta tanto, Jeseus. Ikaino tanto hau, Ikaragarria. Ezker Sotamano latza Juanek. Seian pumpa. Aurrera doa. Eta zer egin duen? Jaso Pikinek. Eman dio galanta, barruan eta tanto, ikaragarria. Hori egiten asko saiatzen dira, baina... Pelota gozez, Irujo. Txokoan ezin hobeto utzi du. Hau ere tanto ederra. Zer egin duen Iberoarrak. Oso zaila. Oso bizi. Oso tanto ikaragarri. Oso nahi. Bolea ikaragarria orain Irujo. Ze hotxatera dugainera eskuan. Irujoren bolea eraman.
Augustok eta gero Ormabikoa ikaragarria. Oso zaila zen, Orain Zabalera, hor da Zubieta. Irujoren gantxoa, ederra. Ez zuen espero Aitorrek. Dejada, Jaso Lasak. Gainera, eraman hori ere, Aritzek, atzera Irujok, hemen datoz biak. Ez alperrik. Eta ez batak eta ez besteak. Bolea Zabalera, eraman urrutik. Berriz ere Zabalera, zoragarria. Haze tanto egin duen. Ormabikoa Dottorea. Oso azkar gainera. Urrundik sartuta, nola bihurritu. Den ongi joan da illa, bai. Juan, Indartsu, aurreko ezkargantxoa ikusgarri eta guain izkutatu, Bolea gaizto Aimarrek, ongi Juan defentsan, gantxoa, hor da Juan Zabalean deja da, Dottore! Tira, pixka bat esnatu da Iberoarra. Eta hau esnatzen denean argi. Ongi sartu da lautik atzera zituen oinak berriz ere, bai orain lauterditik. Kalere bihurritu eta behartu, gero txokoan zoragarri, haze tantoa egin duen. Ezkurdia geutxi, Juan, Ormabikoa, Dottorea benetan, aparta. Dottorea izan dugu. Ikuskarria izan dago, Ederra. Eta haze gantxoa jo duen orain, Juanek. Hiru eta huts, latza, Izkutatu, bai. Ordu aukera, bikaina izan da. Zoragarria izan da hau. Hau izan da partiduko tantorik onena gure ustez. Txokora, ederra benetan. Ez dago hobeto usterik. Eutsi Beñate. Juan, ezkerbolea, ederki. Moztu Pablo, geraman Irujok. Txokoan, iritsi eta haze jokaldia induen, ikaragarria. Juan Martínez de Irujok zer egin duen. Golea Ormabikoa, benetan ikuskarria. Eta Zabalean tanto ikuskarria. Haze erakustaldia egiten duten. Hau zer izan da. Tximista bezala irten zaio eskutik, ikaragarrezko indarrean. Ormabikoa ezkerrez, ikuskarria benetan zaila. Gantxo ikaragarria Irujorena, 8-10. Ederra, harrapatu egin dio berrizkoak, hau ez? 14 haze tanto atera duen Juanek. Bolea, Zabalera, ederra. Hori tantoa induna. Irujoren gantxoa, Dottorea. Horre dezkio, kendu Aitorrek. Zabalea moztu dio, Iormakoa, uste haube, amabita dut. Lehenengo Zabalea indu portada hori, eta gero bipareta hau. Ordoa berriz ere, eta bukatu. Ze gantxo markatu duen. Ez dugu kantxetan somatu abel. Ze tanto induna hon Irujo. Hobeto egiterik ez dago. Irujo. Ederra zirrizta. Haze iru tanto, Bikain egaze partidu hasiera, Dottorea, Hau, errebotea.
Merino, Juan. Gantxoa, bikaina benetan. Pilota zaila eraman du Aitorrek. Oraingoan bai. Besoa kusturtu eta goxo bate indarri gabe primeran bihurritu. Ezkurria. Eta Juanek jaso, iaia buruzgain pasatutakoa zuen, Juan, aukera orain berak, txokoan eta tanto. Erra izan da, Juan. Atzelariari begira geratu da azkomunean Jokin, baina hor meritua Juan eman behar zaio. Eutsi Davidek, asko balio tanto honek, ikaragarri. Eta zer nolako butxa ora eman du zer izan da. Irujoren aukera eta beste gantxo eder bat, oraingoa jake buelta. Zoitik Zabalean ez, baino barruan Arru. Zabalean presten Irujo. Eta orain harrapatzak. 6-3 ederki Juan. Preso Xamar ezkerromaren kontra. Gantxo ona. Amabi eta lau. Bai, pelota nikoa da. Zala niko hau. Gantxo bikaina. 14 eta 5. Txapelketa serio eta gogorra hitu jokatzen gaina eta kalidade handiko tanto. Aze gantxoa Juanek, hau ere, eta nondik. Tanto neketxo eta gogorra. Bai, erra izan da. Ezkerrez. Gantxo aparta jo du Juanek, oso azkarra. Nekatuta ere ondo dira. Airean berriz. Eta Irujoren tanto. Ikusgarria bederatzi garrera. Tanto egin duen. Merezi zuen, Bai horixe. Karagarri egin duna, Sotamanoz. Ederra. Zabaldu. Zabalean dejada ona. Ederra. Guau. Ameika eta 15. Ze tanto, ze kategoriko tanto. Oso tanto ona. Ordoa Juan. Gantxo ona, oso ona. Lauta huts. Hori egingo nuen nik ere. Oain, behiratu. Arrabatzak gain. 17 eta 5. Rezusta. Irujo, dejada Zabalean ederki Sotamanoz. 18 eta 5. Bukaera ona eman dio. Hasiera eta bukaera ona eman zizko Irujo. Indarra handia eman dio. Bai, Juan ja ikusi du. Ederra, hau bai. Ezkerrez jarri da, Eutsi Jonanderrek. Eta bukatu Irujok. Txalogarria. 14 eta 13, ikaragarria tantoa. Begira frontoi, dena jendea txalo, tentetuta. Ederra. Nahiko lan bada. Bada leku lan bai. Lan zaila egiten ari da orain, Begira, Ze genialidade, Irujo, ederra. Eutsi Iñakik. Gerria sartu. Oain bai bukatu da, Josetxo, oain bai bukatu da. Ze pelotakada eman du. 22 eta 21 Irujok eta Rezustak irabazi. Ze sotamano eman dio. Sugarri izan da, Gainean Larri. Ormabikoa Juanek, txokora oinatzek, txokotik Zabalera. Aze jokaldia egin duen Iberoarra. Altxe zegoan ba. Ikaragarria benetan, Ez da pilota txarek gaur honetan. Bien tartera Vitoria gaurreratu egin da Juan eta Inok aze efektoa eman duen. Juanen gantzoa ederra. Bosmo sakatudik, oso ondo. Eman dio Juanek eta buruzkan. Roñetara jokatu nahi izan du ireki Iñaki. Berriz ere bai, bertan da Juan, Ormabikoa, baina denbora eman dio Iñakiri orain berak aukera. Beste Ormabiko bat, txogora Juanek eta tanto oraingoan bai. Aze gantzoa.
Gantxo ikaragarria izan da Irujoren hau. Sekulako ziztuan irten zaio eskutik